euskarazko joera bat antzematen dalako. 1720 zian atzo gauian, gaur ja 1800 inguru izango gea izena emandakoak. Nabarmena da hau bizi kopurua, 1200 gora hau bizi. Hirutik bik hau bizi hautatu dute eta 500 gora belarri prest izango nituke. Gazteetan behar bada hutsune bat identifikatu da. Eta, emakumeak ere nabarmen gehiago gizonezkoak, baina hirutik bi emakumeak dira. Aspaldian eman genuen izena Euskaraldian, eta lehenengo orduak ez dira izan oso errazak, batez ere lanean. Baina, batorra asteburua ja, lagunekin, familiarekin, Euskara konpartitzeko, tabernan, etxean, kalean, mendian, eta aldugun leku guztietan. Egia da lehenengo ordu hauetan ere hartu eguzela sorpresatxo batzuk, eta igual pentsatzen genuen jende batekin ezekila euskeraz edo, izan dugula konpartitu hitz batzuk euskeraz, eta oso aberasgarria izan da. Aurten, 118 entitatek eman dute izena Euskaraldian, eta azpimarratu nahi izan dugu aurten eragileek eta entitateek euskararen normakuntzan daukaten garrantzia hori. Bideo batzuen bitartez eta ezagutzera eman ditugu eta hemendik ere gure aitortza euren lanari.